myself on everything I do. Difficult to keep the balance from anxiety and insanity, but it's true. And I can hide the worst from all of you. You'll never know unless you are the proud and few who suffer in the same, scream out in pain to leave and find someone new. 'Cause I've given all that I can give you. My mind has turned the tables in this body room. Conversations with myself on everything I do. Difficult to keep the balance from anxiety and insanity. Back so soon. Now how do I ever get rid of you? Just when I think I've broken through, you bury yourself inside of me, and I'm fighting sleep to you. I know the hell that you put me through, second guessing everything I do. Will you ever be satisfied enough to leave and find someone new? 'Cause I've given all that I can give you. If you only knew, my mind has turned the tables in this body room. Conversations with myself on everything I do. Difficult to keep the balance from anxiety and insanity, but it's true. And I can hide the worst from all of you. You'll never know unless you are the proud and few who suffer in the same, scream out in pain to leave and find someone new. 'Cause I've given all that I can give you. My mind has turned the tables in this body room. Conversations with myself on everything I do. Difficult to keep the balance from anxiety and insanity. Back so soon. Now how do I ever get rid of you? Just when I think I've broken through, you bury yourself
Egunon guztioi, hoy celebramos un momento muy especial. Damos comienzo al acto de entrega de premios de la 10ª edición del concurso de cristalización en la Escuela del País Vasco. Hace ya 10 años que iniciamos esta aventura científica y durante esta década más de 11.000 estudiantes habéis descubierto, experimentado y disfrutado con el mundo de los cristales. Este aniversario es también un reconocimiento a vuestra dedicación, a la ilusión que ponéis en cada edición y al compromiso de vuestro profesorado, que hace posible que este proyecto siga creciendo. Lehiaketa hau gaur bukatu da, finalarekin, baina zuentzat urtarrilean hasi zen, irakasleentzako prestakuntza saioekin, non kristalengatik sentitzen dugun grina transmititzen saiatu ginen. En esta edición habéis participado 25 centros, de los cuales 14 estáis hoy aquí. Hoy, muy ilusionados y nerviosos, nos habéis enseñado una selección del trabajo que habéis realizado durante todos estos meses. Cristales espectaculares, cuadernos de laboratorio muy cuidados y pósteres cada año de mayor calidad. Sabemos que os habéis acercado de un modo divertido y activo a la ciencia, al método científico y a la importancia del trabajo en equipo. Hemen, 14 zentrotako 150 ikaslek parte hartu duzue gaur, baina hilabete hauetan 800 ikasle baino gehiagok parte hartu dute. Gaur, zuen lana defendatu duzue epai baten aurrean eta egin dizkizueten galderei erantzun diezue, biltzar zientifikoetan bezala. El jurado que ha valorado los trabajos está compuesto por profesores y científicos de nuestra universidad. Epaimaiko kideak aurkeztu egingo dizkizuegu. 4 Zientzia eta Teknologia Fakultateko irakasleak dira. Martín Arriola Bengoa, Sonia García de Madina Beitia, Maria Jesus Irabien eta Saioa Suare. 5. Ainhoa Alonso Donostiako Kimikako Fakultatetik etorri da. Eta 6. BC Material Zentruko ikertzailea da, Roberto Fernández. Muchas gracias a los y las componentes del jurado. Orain, eskerrak emango dizkiegu lehiaketa egitea posible egin duten pertsona eta erakunde guztiei. Asimismo, queremos dar las gracias al profesorado de secundaria. Nos consta que han estado trabajando con vosotras y vosotros, os han apoyado y animado. También queremos agradeceros a vosotros, los y las estudiantes, que habéis trabajado con ilusión y tesón en el laboratorio. No podemos dejar de dar las gracias a los patrocinadores que nos ayudan con este concurso. Hauek izango dira, edo hauek izan dira, gure babesleak. Euskal Herriko Unibertsitatetik, Zientzia eta Teknologia Fakultatea eta Kultura Zientifikoko Katedran, Geologia Saila, Kristalografiako eta Kristalazkundeko talde espezializatua eta Espainiako Kimikako Errege Elkartea. Este concurso no hubiera salido adelante sin el trabajo en grupo llevado a cabo por el profesorado del Departamento de Geología de esta facultad, Maricruz, Jon, Luis, Idoia y Bego. Sariak eman aurretik, ekitaldi honetan parte hartu duten agintariek hitz egingo dute labur-labur. Lehenik eta behin, Xabier Murelaga, Zientzia eta Teknologia Fakultateko Geologia Saileko zuzendariaren txanda da. Kaixo, ongi etorriak eta eskerrik asko parte hartu duzuen guztioi. Ez dakit igul konturatu zarien lehen sartu naizenean aldatu ditudala kartelak. Protokoloan, ibiltzen garen unibertsitatean, batez ere dauzkagu pauta batzuk, eta 3 daudenean jartzen da erdian, kasu honetan, gure dekano jauna, eta normalean bere eskumean jartzen da kategorian edo hurrengoa izaten dena. Eta kasu honetan egon da jarrita Geologia Saileko zuzendaria eta ezkerran egon da Leire Urrutia, irlandesan irakaslea. Fernandoekin hitz egin diot eta komentatu diot, puntu honetan garrantzia emania digula irakaslei eta horregaitik orden aldatu dugu. Hau da, Fernandoren eskumean dagoena da guretzat holan garrantzitsuena dena da irakasleak. Kasu honetan, Leire Urrutia, ordezkatzen ditu, konkurtso honetan parte hartu duten irakasle guztiak. Irakasle bakoitzak, eta batez ere, urte bakoitzean, ez dakit, 30 ikasle izango ditun. Irlandesak parte hartu ditu 10 urteetan. 10 urteetan, 300
ikasle baino gehiago parte hor dute. Hau da, irakasleak konprometituak izaten direnean, parte hartzea handia izaten da, eta irakasle batek izaten ditu hainbat ikasleengan eragina. Eskatzen dizuet txalo handi bat irakasleei, mesedez. Baita ere, askotan gogoratzen hau irakasleak izaten duten eragina. Eta aukera izaten dudan guztietan, beti aipatzen dut Gotxone Imaz, ja uste dut jubilatu dela, ja. Izan zela nire geologiako irakaslea institutuan. Eta berak niregan, edo gaur egun naizenean, utzi zituen bere are ondartxo hoiek. Berak eman zuen nire naizenaren zati handi bat berari esker da. Eta badakit ere, espero dut ere, zuen irakasleak ere, sortzen ari direla, degusten ari direla zuengan edo zuen formakuntzan bere are partikula txikitsu horiek gero izango zarenaren oinarria izango dena. Eta aktibitate honetan, bentzet, etorkizuna izango zen, baliteke, amendik baten bat geologoa izatea eta ongi etorria izango da. Baina garrantzitsuena ez da hori. Garrantzitsuena da lortu duzuela talde lanean egitea. Zuen etorkizuneko lanean hain garrantzitsua eta gure gizarteratzean ere, gizartean ere, izango zuen garrantzia kontutan izan da. Baita ere, metodo zientifikoa. Askotan bardinta zer ikertzen duzun, metodo erabiltzen baduzu. Eta hori ere, lortu duzue, parte hartuz, konkurtso honetan. Ez pentsa askotan guk saiatzen nahi garela, irakaskutan askotan zuengan jartzen dugun esfortzu hori, gero etorkizunean zuek izango zaren zati hori, zati on bat edo lortu nahi dugun produktu honoren, ez dela altruismo hutsa, baizik eta zuek zarie gure etorkizunean zuek zainduko gaituzue. Orduan, lortzen baditugu gizarte bat kritikoa, gizarte bat olan lan taldean egiten dakiena, guk ere gure etorkizuna hobeago izango dugu. Zuek hobeagoak izango zarelakoan. Mila esker. Muchas gracias, Xavi. Seguidamente damos la palabra a Leire Urrutia, profesora del Colegio Irlandesas de Leioa, que ha participado en las 10 ediciones del concurso. No sé si se escucha. Bueno, buenas tardes a todos. Por un lado, comité organizador, autoridades, compañeros y compañeras y sobre todo, buenas tardes a todos vosotros y vosotras, los protagonistas del día de hoy. Estar aquí hoy tiene un significado muy personal para mí. Mientras os miraba y veía cómo ibais entrando a la sala, no podía evitar que yo también estudié mi primera carrera en estas mismas aulas. Volver a esta facultad, a la Facultad de Ciencia y Tecnología de Leioa, para este acto, no es solo volver a una facultad, es recordar dónde empezó mi propia curiosidad. Por eso, ver este Paraninfo lleno de jóvenes científicos me produce una emoción muy difícil de explicar y es un auténtico honor. Desde el Colegio Irlandesas hemos tenido la suerte de participar en este concurso desde su primera edición, hace 10 años, con la frustración cuando un cristal no nos sale como esperábamos y a celebrar la belleza de la precisión cuando por fin lo logramos. Esa es la experimentación científica real, no es magia, es método, es rigor y es sobre todo una experiencia que ya forma parte de vuestro ADN como futuros profesionales. Os felicito. Pero este camino no se recorre solo. Quiero poner en valor la labor de mis compañeros, los profesores y profesoras que aquí estáis, que os acompañan. Sé el tiempo que dedicáis fuera de horas, la pasión que ponéis en el laboratorio y cómo sufrís y disfrutáis a la par que vuestro alumnado. Gracias por ser ese motor esencial y el apoyo constante que hace que todo funcione. Por supuesto, también mi más sincero agradecimiento al comité organizador. Detrás de este día hay meses de trabajo. He visto este proyecto crecer año tras año con una ilusión totalmente admirable. Desde que era una pequeña semilla hasta convertirse en un evento referente. Gracias por vuestra entrega y por abrir las puertas de la universidad a los colegios de una manera tan brillante. Y para terminar, alumnos y alumnas, lleváis en vuestras manos el resultado de semanas de esfuerzo, semanas, meses, todo el curso. Independientemente del premio, ya habéis ganado el hábito de la curiosidad.
Seguid experimentando, seguid preguntándoos el porqué de las cosas. Quién sabe, quizás dentro de unos años alguno de vosotros esté aquí arriba contando que su pasión por la ciencia empezó precisamente con un pequeño cristal en este concurso. Eskerrik asko por vuestro inmenso trabajo y zorionak a todos. Eskerrik asko, Leire. Finalmente es el turno de Fernando Plazaola, decano de la Facultad de Ciencia y Tecnología. Eskerrik asko, eskerrik asko Xebi, eta eskerrik asko Leire. Egia esan, gaur ospatzen dugula Euskal Herriko eskola mailako kristalizazio lehiaketaren 10. edizioa. 10 edizio joan dira aurrera. Eta ni lehendabizikoan egon nintzen. Eta gehienetan egon naiz. Eta gaur ere, hortik pasatu naiz. Eta ez dakizute ze poza eman didazuen. Ze poza zeren ikusten ituen zuen aurpegiak. Erakusten zenizkidaten egindako esperimentuak esango ditut. Azkenean, kristalak hasi dituzute, naturak egiten duen bezala. Horri bultzatuta zuen kuriositatea areagotu da. Eta argi eta garbi motorra gauza guztientzako kuriositatea da. Zeren beti kuriosoa balima gara, hau da, jakin mina balima daukagu, horrek esan nahi du aurrera joango garela. Eta hori beti jakin mina eduki behar dugu, hori da motore bizia da. Eta esaten dut, ikusi dut interesa, abegirkortasuna. Egon naizen gehienengatik, eta gaineraz ikusi dut ze erakusketak egin dituzuten. Eta egin dituzutena zolagarriak. Gogoratzen naiz lehendabizikoan ere bai gauza oso ona zaudela, 10. paregabeak esan behar dut. Eskerrik asko eta zorionak egin duzuten lan guzti horregatik. Eta esaten dut, 10 urte pasa dira, 10 urte ez, gehiago pasa dira, zen ez dakit COVID-a izan genuen tartean, zen gogoratzen naiz, lehendabiziko edizioa, igual uste dut Bizkaia-aretoan izan zela, horren ostean, eduki genuela areto nagusian, hor ondoan dagoenean, baina gure fakultatetik nola baita esan hurbiltzen joan da, gero COVID-a eduki genuen, eta ezakit urte batean edo 2 urtetan etzan kristalizazio lehiaketarik egon, eta gero erabaki izan fakultatera ekartzea. Eta nik uste dut fakultatera erakartzea oso gauza ona izan dela, zen horrek jarri zaituzte hurbil bertako zientzialarekin. Eta ni badakit ere bai, ez bakarrik omen parte hartu duzutenak, eta antolaketan egon direnak, eta epaimailan egon direnak, beste zientzialariak ere bai egon direla zuen lanak ikusten. Eta aukera eman dizue, batak eta bestekin egoteko, eta beti hori oso importantea da. Zen esan duan bezala, zientziak eta teknologiak aurrera egin behar du, metodo zientifiko aurrera egin behar du, eta horrek areagotu egin behar du gure kritizitatea edo kritika ahalmena egin behar dugu. Eta esan behar dago, azken 10 edizio hauetan 100 ikastetxe baino gehiago parte hartu duzutela. Eta hori ikaragarria da. Eta hemen daukagu Leire Urrutia, Irlandesas Kolegioko ordezkari bezala, eta bera 10 urtetan, edo 10 edizioetan gauza desberdina dela, hemen egon dela. Eta hemen ondoan daukaguna, baina badaukagu beste zentru bat, Gipuzkoakoa, Irunekoa, Baroja Institutoa, 9 aldiz egon dena. Eta egon dira beste zentruak 8 aldiz egon direnak. Horrek esan nahi du, justu lehiaketa honen erakargarritasun bat eduki duela zentruak apurka gero eta gehiago ona etortzeko. Eta esaten dut, 100 baino zentru ezberdin etorri direla lehiaketa honetara eta gero eta gehiago. Horrek esan nahi du, hezkuntzara erakarpen handia egiten duela lehiaketa honek. Eta zuei zuzenean jartzen zaituzte zientziaren inguruan eta aukera ematen dizute kuriositate edo jakimina hori areagotzeko. Eta bukatzeko bakarrik esan nahiko nuke lehendabizi nik ere bai nola ez. Hau da, hemen musutruk lana egiten duten irakasleak. Hoie dira bere hitza nik gustatzen zaiz esatea, maisuak dira. Gaur maisuak erabiltzen da edozein modua, baina maisua da
azkena zure buruan geldatzen da, erreferente bat da. Hori bete izan da, eta nik uste dut, maisu hauek, bigarren hezkuntzako irakasleak, hemen zaudetenak eta hemen ez zaudetenak ere bai, bilakatu zaretela, maisuak ikasle hauentzako maisuak, eta hori justu figura oso importantea da. Eta askotan ez da aitortzen beharraina, baina nik uste dut, eta berriro ere naiz txalo bat eman diezu egun, berriz ere txalo bat eskatzen dit zuen maisuengan. Eta nola ez, 10 edizio hauek antolatu egin behar dira, eta antolaketa lanak ez dira xamurrak, denbora ematen dute eta ardura ematen dute. Eta orduan, alde batetik, geologia saila zoriondu nahi dut, eta bereziki antolatzaileak hemen ez dut inorraztu nahi, espero dut danak egotea, Idoia Garate, Jon Errandonea, Maricruz Zuluaga, Luis Ortega eta Begoña Bazan, antolatzaileak ere bai zoriondu nahi ditut, zeren egiten ari direna ikaragarria da, eta argi eta garbi zientzia aurrera emateko eta jakinmina ikasleengan uztartzeko nik uste lan ederra egiten ari direla. Eta nola ez, hemen epaimaiak behar ditugu ere bai. Hor daukagu juratuak egon behar dute, erabaki behar dute zein da lehendabizikoa, zeren ez dakiz zorionez edo zoritxarrez mundu batean, lehiaketan mundu batean bizi gara. Ez da niri asko gustatzen, baina lehiaketa positiboa balima da ondo. Bakoitzari erakutsi behar duen nola egiten den. Eta horregatik ere bai epaimaikide guztiak ere bai zoriondu nahi ditut egiten duten lan eder honengatik. Eta hori da dana. Eta eskarrik asko, eta orain nik uste iristen da momentu honena, eta da justu sari banaketalena. Eskarrik asko. Mila esker Fernando dekanoari. Eta bai, azkenean, heldu da sari banaketa. Hurrengo sariak banatuko ditugu. Herri bozkaketarena, bideoa, posterra, muntaia kristala, ikerketa eta gero, 3., 2. eta lehenengo saria. Comenzaremos con el premio concedido por votación popular y es para el Centro San Francisco Ikastetxea. Ay, no llega esto. Puedes decir ya. Pasaden astean, bideoak aurkezteko epea bukatu zen, eta 4 izan ziren aurkeztu zirenak, ekitaldi hau hasi arte ikusi alditu zuenak. Eta saria, IES Elorrio BHI zentruak lortu du. Qué ganas trae. Si le doy no se ve, ¿no? ¿Idoia? No se ve. El premio al mejor póster es para la ikastola Deusto. Ay, ya fue. Ahí. Contentos más. Ondorengo saria, muntaia edota kristalen sari berezia, San Francisco Javier Ikastetxeak lortu du.
El premio a la investigación es para el Instituto Echevarri. Y ahora los 3 premios principales de este 10º concurso de cristalización en el País Vasco. Hirugarren saria, Izarraizpe ikastola publikoarentzat da. El segundo premio es para el Instituto Uribe Costa. Y cuanto antes, que la gente se tiene que ir porque se dan el primer premio ahora. Qué contentos están. Eta lehenengo saria, Deustuko ikastolarentzat da. Zorionak guztioi. Qué pequeños. Soriona guztioi. Zorionak guztiori eta irakasleari. Soriona guztioi eta irakaslei, eta nos vemos en la siguiente edición del concurso. Cierra el acto el decano. Eunda berrogei ikasle hemen ikusteaz, eta saria lortu duten guztiak oso pozik daude, baina nik uste dut ere zoriondu behar ditugula saria lortu ez duten guztia, zeren parte hartzea oso garrantzia baita, eta beraientzako txalo zaparra da bat. Eta honekin amaitzen dugu ekitaldia. Eskerrik asko. Vale. Back so soon.